Oso ispilu eder polit bat didate aurrera ekarri. Txistua jo dituzute, baina maite zaituztet oraindik. Belaunaldiz belaunaldi, mendez mende, urtez urte, bertsoz bertso, ahoz aho, hitzez hitz. Mila istoriok zapaldu dituzte gaur arte bideratu gaituzten lorratzak. 11 kontu izan dira ibilbide luze honen testigu, kanta eta ipuin anitzen testigu, ahozkotasunean oinarritzen den gure jardunaren testigu. Izan ere, gaur eskuartean dugun altxor honek historia luzea du atzetik. Gaur gure ahotan darabilkigun hizkuntza hau beste milioika hiztunen ahoetatik igaro da inoiz. Hizkera ezberdinak dituzten ahoetatik, adin desberdindun ahoetatik, sorterri ezberdinetan hazitako ahoetatik, euskalki ezberdinez bustitako ahoetatik. Izan ere, zer litzateke euskara guganaino ekarri duen ahozko tradizio hori gabe? Herri bakoitzeko kutsuz jantzitako jardunik gabe. Ahoz aho, ibilbide luzea egin duten euskalkirik gabe. Hizkuntza beraren baitan jaiotako hizkera horiek izan dira hizkuntza honi bizirik eutsi diotenak, eta bakoitzak bere ukituarekin, bakar eta ordezka ezin bilakatu dutenak. Euskalkiak, horiexek baitira berdinaren barruan desberdin egiten gaituztenak. Desberdindu eta aldi berean bildu egiten gaituztenak. Azken finean gu geu pertsonok bezalakoxak gira. Berdinak eta hala ere desberdinak. Pertsona bakoitzak badu bere jatorria, bere familia, inguratzen duen unibertsoa. Pertsona bakoitzak baditu bere ezaugarri propio eta bakarrak. Hala ere, pertsona orok duen bizitzeko gogo hori da pertsona gainerako izakiengandik bereizten duena. Aurrean duen bidean bere lorratza utzi nahia, etengabe taupaka dirauen bihotzak bizitzeko gogo hori hauspotzen dion artean. Euskalkiek ere ordea, badute beren jatorria, beren hiztunen familia, inguratzen dituen euskararen eta euskaldunon unibertsoa. Euskalki bakoitzak baditu bere ezaugarri propio eta bakarrak. Hala ere, jardun orok duen transmititzeko eta zerbait bere ukituarekin kontatzeko gogo hori da hizkuntza baten parte bilakatzen duena. Milaka eta milaka urtez euskal lur hauetan jaiotako hizkuntza baten parte. Euskara ez da gaur jaio eguzkiak argitzearekin batera. Euskara ez zen atzo gauean sortu zeruko izar guztiak piztearekin batera. Euskara aspalditik datorkigun altxorra da. Belaunaldiz belaunaldi, ahoz aho, lur hauetan hazi eta loratu dena. Guri, gure arbasoek pasa ziguten noizbait altxor honen ezkutuko giltza, eta guk, gaur, gugan daramagu. Hori bai, bakoitzak badu altxor hori berezi egiten duen distiratxo bat, hitzak josteko modu berezi bat. Eta nola ez, bakotxak duen dirdira, izpi berezi hoi ere, gure aintzinekoek pasarazi ziguten. Bakotxak bere sorterrixan, bere seme-alabei eta bere hizkerian. Bakotxak norberak aukeratutako upin eta kantakin jantzitxe. Bakoitzek jardun hortan bere lorratz txikixe lagata. Baino bakoitzek ta aldi beren guztik euskera ahotan zeukiela. Hola sortu da euskaldunon eta euskararen mundutxoa. 11 arraza, herrixka eta lurraldez osauta, baina mundu berian. Hizkuntza berean! Baina dena ez da argia mundu honetan. Gaua ere sartu izan da inoiz. Ekaitzek ere astindu izan gaituzte noizean behin. Geure eskutan duguna kolpetik arriskuan jartzen duten ekaitz bortitzek. Geurea dena zapaltzen duten tximista eta trumoi jasangaitzek. Gure herria besteren batzuen eskutara botatzen duten lurrikara gogorrek. Gure hizkuntza eta aldi berean hain geure ditugun euskalkiak behin baino gehiagotan hurbildu izan dira amildegiaren ertzera, munduaren eta ezerezaren arteko mugara. Baliteke norbaitek bultzatu izana horraino, guk geuk bideratutako pausoak ez izatea muga orotara zuzendu gaituztenak, baina pauso horiek ez diote geureak, zeureak izateari uzten. Horrenbeste urtez, belaunaldiz, mantendu eta eskuz esku pasa den hori, guk galdu behar ote dugu ba? Agian ez gara gogoratuko, ez ginen horren testigu izatera iritsiko, baina guk gaur ahotan darabilkigun hizkera hauxe bera, jada ondoan ez ditugun birraitona eta birramonek eta hauen arbasoek zerabiltena da orain urte batzuk. Gu gaur ahoskatzen zein idazten ditugun hitz hauexek Beraiek irakatsi zizkiguten. Imajina itzazu unetxo batez, begiak itxita, zure amaren edo aitaren aiton-amonak zirenak, beren baserriko zutondoan eserita, zure amonari berak zuri kontatzen zizun ipuin bera kontatzen. Oheratu berria den zure amonatxoa, zuri abesten zizun lo kanta bera entzuten. Zure gurasoak, zu haur jaioberri bat baino ez zinenean, zuri zure lehenengo euskarazko hitzak irakasten, motel-motel ahoskatzen. Eta zu, begiek dir-dir egiten dizutela, mundu horretan barneratzeko eta bat gehiago izateko desiratzen. Itxi begiak, eta gogoratu, zenbat ahots dauden zuk esandako hitz bakoitzaren atzean. Zenbat bihotz ezkutatzen diren hizkuntza, hizkera horren baitan. Eta gaur, hori guztia, zugan duzu. Ni euskaraz ari naiz. Nik euskeraz hitz egiten dut. Nik euskeraz berba eitzen dut. Nik euskeraz hitz eitet. Nik euskeraz hitz egiten dut. Nik euskaraz solasten dut. Nik euskeraz hitz eitet. Guk euskeraz hitz egiten dugu. Nahiz eta inoiz ahaztu zein den gure aitzindari. Nahiz eta gugan gailendu ignorantzia zein agi. Nahiz bihotz konektatu bat bihurtu gure gidari. Nahiz eta kable artean murgildu amets ugari. Nahiz eta entzun gor egin gugan dugun ahotsari. Nahiz eta jarduna moztu beti diharduenari. Guk ez diogu isiltzen utziko geure denari. Guk ez diogu isiltzen utziko.